Bueno, bi esango dizkizut. Alde batetik Iron Maiden taldea, esango dut. Musika entzuten hasi nintzenean, ez dakit, 13, 14, 15 urterekin edo. Izan zen nerea bezala sentitu nuen lehenengo taldea edo nik aurkitutako lehen taldea edo, ireki zizkian ateak baita heavy metalaren inguruko guztira, ez? Eta gero nahiko entzun dudan genero bat izan da. Eta pixkat orain, edo nagusitasunera etortzen, azken 10 urteetan edo gehien igual entzun dudan taldea edo hor buruan izan dudan taldea igual Tutxe Amore taldea izan da. Eta guk egiten dugun musikari gainera hor badaude enlaceak eta hori esango dut ere. Bale, bi diska aipatuko ditut. Eta bi diskak aipatuko ditut ze bere momentuan entzun nituenean nahiko neukan bizioa edo panorama nahiko aldatu zutelako, ez? Eta alde batetik aipatuko Linkin Park taldearen Meteora diska, ze epoka horretan entzuten nun nahiko zakitez nu metal eta holako gauzak eta horrek pixkat ireki zidan beste gauza batzuei ere begiratzeko panorama. Eta Citizen taldearen Youth diska ere aipatuko dut. Zere emoaren inguruan edo ere soinu egin zitezketen soinuak eta amplitude zabaldu. Bi kanta ere aipatuko ditut, azken aldean asko entzun ditudanak. Superlore taldearen Itasunak, taldetxo gaztea da eta gauza interesgarriak daude egiten. Eta gero Joisman horrek atera berri duen diskaren bigarren edo hirugarren abestia uste dudala, All My Friends Are So Depressed izenekoa. Eta diska osoa nahiko interesgarria da, baina abesti hori bereziki nahiko gustatzen. Esango dut letra oso bat, abesti bat letra oso bat, eta izango da Leiotikan taldeak Gorka Urbizurekin batera egin zuen Etorkizuna ginenean abestia. Uste dudalako ematen duela hori nagusitzearen inguruko erreflexio bat, eta aldi berean gaztetasuna edo gazte izan zinenean egiten zenituen gauzen inguruko, ez dakit, holako borobil bat, holako bizipen borobil bat eta nahiko polita iruditzen zait. Hiru aipatuko ditut, baina arrazoia berdina da, hiruak aipatzeko. Alde batetik Tony Sly, No Use for a Name taldekoa, gero Eric Fuentes, Unfinished Sympathy eta holakoetan ibilitakoa, eta gero Tom Petty, ez? Eta hirurak aipatzen ditut, ze uste dut bautela holako habilidade bat, ez? Gauza tekniko super zailak edo holakoak egin gabe, asko transmititzeko, akorde, 3, 4, 5 akorde lotuta, holako zehozer lantzen, ez? Baina zehozer ez dakit parafernalia askorik gabe, hori, ahotsarekin eta 3, 4, 5 akordeekin, dakitela hor puntuan ematen. Kotxean musika asko entzute dut, baita bizikletan igual lanera noanean, edo holakoak, kirola egitean, horiek guztietan streaming plataformen bitartez egiten dut, komo dagoelako, sin más. Baina niri gustatzen zaidana, da viniloan entzutea eta kolekzionatzea. Da, ja, badira igual 10-15 urte, viniloak soilik erosten ditudala, CD-ak utzi nituen ja duela denbora asko. Bi aipatuko ditut, hemen Gasteizen Errekale Horrauzo oskea aipatuko dut. Bertan izan zen gure Giante bezalako lehenen kontzertua. Eta ez dakit, beti sortzen daulako zehozer berezi hori, ez? Edo konexio berezi hori eta ambientea eta hori berezia sortzen da. Eta arrazoi berdinengatik ere, Bilboko sarean gunea ere aipatuko dut. Ze badaukar hori, do it yourself roi hori eta hori gu bezalako talde batentzat super berezia da eta ez dakit, rekuerdo hona gordetzen. Frekuentziagatik ja soilik esango nuke Jimmy Jazz aretoa, ze bertan ikusitu dezakit nire bizitzako 70% igual bertan ikusitut, eta gainera super guai dau, rollo super hona dau, ez da txikia, baina ez da handia, nik uste daukala hori, ekilibrio nahiko guapoa. Eta festien aldetik ere, aipatuko dut Manchesterren egiten den Outbreak festivala. Ze baziren nahikotxo urte ez nuela aurkitzen festival batetan horrelako zehozer, ez? Festival guztia bihurtu dira pixkatolako produktu berdina, ez? Berdina zaite musika estiloa, guztia dira berdinak. Eta horrek badauka oraindik hori kutsu hori edo zehozer berezi hori, eta baita aipatzekoa. 2008 urtean Barakaldon Rockstar Live uste dut ditzen zara, aretoa, Porcupine Tree ikusten egon ginenekoa. Ze izan da nik uste nire bizitzan entzun dudan kontzerturik soinu perfektuena. Eta gainera izan da talde hori ikusi dudan alde bakarra. Así que hori. Baita gainera gogoan dut
sentsazioa ere, ez? Izan bezala berri txarraken libre, diska, eta goratzen dut erosi nuela ateratzen egun berean, eta goratzen dut dendara joatearen bide hori, diska hartzea, eta nola iraiki nuen, eta daukat nahiko grabatuta buruan. Kolekziora gehitu duan azkenekoa, izan da Title Fight taldearen Shed diska, baina hori lagunek oparitu zidaten, ez? Eta erosi duan azkenengoa Biboraren azken diska izan da, egin ez duen guzti.